Eta gaurkoan, ireki ekimenaren inguruan izanen dugu elkarrizketa, horretarako bertako kide batekin izanen gara, Eneko Jurramendi Aleman, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloa telebistara. Baita, zuri ere. Bueno, azalde iguzu, pixka bat, noiz sortu zen ireki ekimen hau? Bai, ekimen honen sorrera, ni jarriko nuke hori 2016ko urtarrilan, gogoratzen naiz gainera, lehenengo gogoa eta San Sebastianen egunean sortu zelako, ez? Eta orduan urtarrilaren 20an, hori da. Hor bildu ginen lan munduan eta sindikatoetan eta ibilitako hainbat lagun, hori ez, urteroko hitzordua izaten den Bilboko presionaleko manifa horren ondorenean, eta betiko hori ez, lixerik eta falta batekin. Urtero biltzen gara milaka persona presionale, egiten da izugarrizko mobilizazioa, baina presoak han segitzen dute. Urtetik urtera eta malez bere tokian segitzen dute. Mobilizazioa erreloi egin, baina presoak han. Mobilizazioa presoak han. Eta duan, hori ikusita, hori ezin lixerituz, pentsatu genuen lan mundutik ere, guk ezagutzen genuen eremutik, lagundu genezakela zerbaitetan. Nortzuk osatzen duzue ireki ekimena? Bai, begira, lan mundutik presionalde eta egin izan dira ekimenak, orain arte beti egin izan dira, sindikatu edo antolakunde sendoen babesarekin, hor ditugu, nola esaten da, Ibaetako foroa egin zen, egon dira baita paro edo deialdiak ere, ez? ELA, LAB, IRU, ENE, hainbat sindikatuk deituta, ez? Orain arte biltzen ziren idazkari nagusiak argazki batean, horrekin erakusten zen gehiengo sindikalaren babesa zuela ekimenak, eta aurrera. Baina, hor bildu ginen lagun horiek, hainbat sindikatutakoak, ikusi genuen garaia ere etzela xamurrena estilo horretan, inolako ekimenik edo bultzatzeko. Eta orduan pentsatu genena zen, bilduko gara Euskal Herri osoko, Euskal Herri bere luze zabal guztiko 30 langile lagun, pertsonaia mediatikoak ez ginenak, baina gure eremuan edo langile munduan lan egindako jendea, eta hor bildu ginen, hartzai bat, sare konpontzaile bat, irakasle bat, tornero bat, holako langileak, eta sortu genuen talde dinamizatzaile edo esan diteken zerbait, eta horiek gara ireki. Euskal Herria osoan? Euskal Herria osokoak, hori da, 7 lurraldetako langileak. Eta ikus daitekenez oso lan anitza dituzue, ez? Denetarik pixka bat elkartu zarete. Bai. Hor bildu ginen, erronka bat edo jarri genion gure buruari, ez? Hau da, langile mundutik, ez? Preso eta ieslarien etxeratzean laguntzeko, sinadura bilketa bat edo proposatu genion Euskal Langilegoari. Guk dinamizatuko genuena, baina noski haiek sinatu beharko zutena. Idea berez ez da oso originala, sinadura bilketa bat, Euskal Herrian hainbat egiten dira, urtero. Baina gure berrikuntza izan diteke, usartu ginela esaten 150.000 sinadura bildu nahi genituela. Hori inoiz ez eta egin, inolako gairekin. Eta helburu handi horrekin, osatu genuen horrelako 10 sinadura jasotzen dituen horri bat, eta erronka izan zen, pixkanaka, inurri lan hori egitea, lantoki guzietara iritsiz, eta langilei sinadura eskatuz. Ikusi duzue, sorreratik edo ikusi duzue behar berezi bat agian zegoela lantokietara barrura iristeko gai honekin? Bai, gure harridura handiena zen. Garai latzagoak, bizi izan ditugunean herri honetan, preso eta ieslarien afera nolabait
guztion agendan egon zela. Bai, agenda politiko horretan, baina bai da agenda sindikalean ere, beraz lan munduan hitz egiten zen honetaz, bai? Eta orain ordea, tiro hotsak edo isildu direnetik 5 urte pasa direnean, berez eser errezagoa behar leukenean gai hauetaz hitz egitea, konprometitzea, implikatzea, pausoak eskatzea, paradoxikoa badiru ere isildu zen erabat. Gure lantokietan ja ez genuen horretaz hitz egiten sumatzen, ez? Eta bazirudien ja preso eta ieslariren afera partikular batean bihurtua zela, ez? Barruan zeudenen eta haien lagunen arazo bat, ez herri honen arazo bat. Eta orduan guk esan genuen, ez hau berriz ere gai honetaz hitz egin behar da. Lantokian, aldagelan, turno aldaketan, bai? Eta orduan sartu nahi genuen oroitarazi, ez? Jendeari, hemen gatazka guztiz bukatu gabe dagoela oraindik, ez? Badirela ehundaka batzuk oraindik egoera konpondu beharko luketen, egoera batean, ez? Eta horregatik hasi ginen. Osongi. Bestalde, zein da zuen helburu nagusia? 2016 urtean hasi zineten, hor urtarrila aldean, aipatu duzu sinadura bilketa batekin hasi zaretela, zein da zuen helburua? Helburu nagusia izango zen, noski lortzea. 150.000 sinadura horiek. Sinadura, edo bentsat hori kopuru handi bat, eta gure helburua izango da, jasotako atxekimendu pakete handi hori norbaiten esku uztea berak horrekin zerbait egin dezan. Hau da, ez dugu uste, ni irakasle bat naiz, talde dinamizatzaileko beste bat, Hartzaia. Beste bat da, esan dizudana, 1000 ofizio, ditugu. Ez dugu uste gu inor garenik preso eta ieslarien bezalako afera batean inorekin negoziatzen hasteko edo deus eskatzen hasteko, ez da gure. Irailean klaseak ematen hasi beharko dut eta Hartzaiak bere ardiak zaindu eta orduan, gure helburua da bildu bai eta biltzen dugun babes handi hori uztea eragileren baten esku berak, pakete horrekin zerbait egin dezan. Hau da, joan dadin parlamentu batera edo arduradun politikoren baten gana, edo berak ikusiko duen horren gara, baina joan dadin nolabait eskakizun batekin. Hau da, 150.000 langile euskaldunek eskatzen digute hau desblokeatzea, egoera hau. Zenolako harrera izan du oraingoz ekimenak? Harrituta bagaude ere, ona. Hau da, bai, ez dakit, pentsa dezakezu, lan munduan denok elkar ezagutzen dugu. Badakizu nor den Komisiones Obreresekoa, nor den Elakoa, nor den Esteilasekoa, gutxi gora bera, ez? Eta, pentsa zenezakeen horrelako gai batekin, honek sinatuko dit, honek ez. Baina gure harridura edo sorpresa onerako ikusi duguna da, papera iristen den lantokietan jendeak sinatzen duela. Baina edozein sindikatokoa baldin bada ere ez. Arazoak ditugu lantoki guztietara iristeko. Ez da garai batean bezala hori, ez? 5 sindikaturekin babesarekin egiten den zerbait. Lagunez lagun zabaltzen ari den ekimen bada. Orduan, hori ez, zailtasunak baditugu ere lantoki langileen gana iristeko, behin iristen direnean sinatzen dute. Bai, berkatu. Herriz herri ere aritu zarete, ez? Hor baduzu agenda luze bat eta azoketan. Bai, hasiera batean, gure buruari 2 epe edo jarri genizkion, ez? Eta lehenengo epe batean, urtarrilaren bukaera arte edo, berez hasi ginen iazko urrian. Orduan, hasi eta lehenengo 4 hilabeteetan edo,
zorrotzak izan ginen gure buruarekin, eta esan genuen, bueno, lan munduko ekimena izanik, sinadurak bildu behar ditugu lantokietan, lanzentroetan, bai? Eta oso zorrotzak izan ginen gure buruarekin, ez? Agian erresago izango zen, beste inguru batzuetara hurbildu eta horria berehala betetzea, ez beti erresago izango zen, baina oso garbi utzune genuen zer zen ireki eta zer etzen, bai? Badakizuenez, hori presoen alde, preso eta ieslarien eskubideen alde eta badabil edo badirain bate talde, Sare, Etxerat, presoen kolektiboa bera, presoiak, talde politiko batzuk ere, bakoitza bere ikuspegitik egiten du zerbait presotik alde, gu garbi utzune genuen ez gento zela inoren lana ordezkatzera edo inor gaizki zebilelako gu hau konpontzera, inork etzezan izan horrelako gaizki ulertzerik edo esan genuen, gu lantokietan, baina lantoki barnean. Horrela 4 hilabete zaritu ondoren, ekimena bere horretan kokatutzat edo eman da, pentsatu genuen, betiko lantoki handi horietatik edo kanpo, badirela ere milaka eta milaka euskal hiritar langile direnak, ez? Zuk ez duzu lan egiten Volkswagenen, jende askok ez du Volkswagenen lan egiten, ez? Etxean lan egiten dutenak, enpresa txikia dituztenak, komertzianteak, autonomoak, guzti horiek barkatu langileak dira. Eta horien bila joan behar da norabait. Haien lan zentroa ez dakigu non dago, orduan esan genuen, atera behar dugu plazara, kalera, eta Aristian aipatu duzun bezala, hasi gara, ez? Azoketan, jendea biltzen den lekuetan, beste langilei ere, Nafarroan nuna egon zarete? Orain hasi gara, herriz herri, nik ez dakizkit guztiak noski, baina hori, azoketan, futbol partida baten atarian, adibidez, ez? Korrikaren amaieran ere badugu asmoa ekitaldia amaitu ondoren eta noski, alde zaharrean jendea, solasean eta dabilenean hor ere sinadurak eskatzeko, horrelako lekuetan. Euskal presoen egoerari dagokionez, nola ikusten duzu oraintxe bertan egoera, ze hausnarketa egiten duzu? Bai, agian galdera erantzuteko azpimarratuko nuke guk ez, ekimen honek zer eskatzen duen presoen alde edo, bai? Entzuna da, hainbat lelo dira entzunak herri honetan, ez? Euskal presoak Euskal Herrira, beste batzuk ez, Euskal presoak etxera, beste batzuk kalera, beste batzuk amnistia, beste batzuk, bai, orduan. Guk planteatzen genuena zen, besterik gabe arrazoi logiko bat. Gu gara langileak, eta langileak badugu ikuspegi ordenatu bat edo bizitza honetaz, ez? Eta afera honetan ere guk esaten genuena zen. Tiro hotxak isildu direnetik 5 urte pasa direnean, badela arrazoi logiko bat, pasatu den denbora besterik gabe, bada arrazoi humanitario, juridiko, politikotan sartu gabe, bakarrik denboragatik badela garaia presoteslariak etxerako bidean jartzeko, baina hori mundu guztian gertatu den bezala, aztertu genitu, Irlanda, Sudafrika, Balkanak, baita Kolombia ere berriena, leku guztietan presoteslariak indarkeria bukatu denean edo etxerako bide hartu dute. Leku batzutan denak batera. Legeak aldatuz edo amnistiak aldarrikatuz eta idatziz. Beste batzutan txandaka, bai? Denboran ere epeka. Zigorraren araberako sailkatze batekin. Gu ez gara sartzen nola egin behar den hori, baina bai, esaten duguna da eta ikusi duguna da, ez?
Irlandan eta Sudafrikan 2 urtetan denak etxean zeuden, bai, nahiz eta mailaka atera. Kolonbian ere hilabete batzutako kontuan, hori guzti hori ordenatua dago eta etxerako bidean izango dira. Guk besterik gabe esaten garen, badela garaia jende hau etxerako bidean jartzeko. Eta zure galderari erantzunez, ea nola ikusten dugun, hobeseago bai ikusten dugu egoera. Gaur egungo egoeran, agian ez genuke ireki bultzatu ere egingo. Orain dela urte eta piko zoritxarrez, hasieran aipatu dudan bezala, ja ez zegoen inoren agenda presoen gaia. Bazirudien, banaka aterako dira, eta gaixoak, presoak, eta gaixoak haien zen ideak, baina ez dago ezer egiterik ez. Horrek bultzatu gintuen gu pausua ematera. Baina orain, ikusi dugu urte honetan zehar ez ireki bakarri beste ekimen batzuk ere bultzatu direla, kalera egon da hor, adibidez, hainbat hiritar mugitu dituena. Orain foro sozialak ere egin du foro bilkura bat, justo hori ez, preso eta iheslarien etxe eratzea aztertuz edo, bideo horri bat behar dela aldarrikatu dute, haien ondoriotan, ez dakit, oraingo, hain entzuna den armagabetze honen inguruan ere, edozein prentsa irakurtzen duzula ere, PSOE-tik hasi eta Ezker Abertzaleareneko arduradun politiko guztien hitzetan dabil presoen gaia. Orduan, nolabait, ari da berriz ere nire ustez agendan kokatzen gai hau eta presoak oraindik han daude, hori egia da. Baina gutxienez, badirudi jende guztiari ari zaiola ja burura etortzen, mugitu beharreko zerbait eta laizter mugitu beharreko zerbait dela preso eta iheslarien afera. Bukatzeko, ekainaren 17irako mobilizazio handi bat deitu duzu, zertan datza mobilizazioa? Bai, hasieratik garbi genuen ez genuela manifa bat gehiago egin nahi. Urtero dago Bilboko manifa handi hori, beste hainbat manifestazio ere egiten dira, orduan zerbait berezia edo egin nahi genuen. Eta gure artean nola buelta batzuk emanda, erabaki genuena izan zen hori. Hasteko Gasteizen egitea, Gasteizek guztioi burura dakarkigulako, langile mugimendua, langile borroka horre jaso izan duen errepresioa, hori martxoaren 3ko gertakariok datozkigu burura, Gasteiz langileak eta errepresioa eta lotzen ditu hiri horrek. Horrexegatik Gasteizen izango da. Eta gero hori formatuari edo dagokionean, edo mobilizazio ereduari dagokionean, planteatuguna izan da 2 martxa egitea, bai, hori kartelantzeko bat edo, ez? Bi geziak ere irudikatuz, bai, orduan, Arangiztik eta Otazutik abiatuko dira 2 langile martxa, horrek ere, historikoki izan dira, ez, jornaleroen martxak, mineroen martxak, edo ez dakin horren martxak, nekazarien martxak, eta, bai, orduan, langileekin lotutako eredu bat iruditu zitzaigun, eta orduan, izango dira, bi martxa, Arangiztik, Otazutik abiatu, Gasteizko Andra Marizuriaren plazan bilduko direnak, ordu bateko martxak edo, gutxiko bera. Eta gero bai, hor ja bai izango da manifestazio txiki bat, Andra Marizuriaren plazatik martxoaren 3ko plazara, eta ekitaldi bat edo. Ekitaldi honetan, batipat, esango dugu hori, zenbat sinadura biltzea lortu dugun, eta noren esku utziko ditugun, hori sinadura horiek, eskari bat eginez noski. Aurrera pausarik ikusi duzue 5 urte hauetan, gai honen inguruan? Aurrera pausarik zoritxarre ikusi ez da ikusi, oraindik, ez da ikusi. Giroa bai ari da
Aldatzen. aldatzen, pixka bat. hori bai, ez? Baina batez ere azken hilabete gutxi hauetan, behin da betito gaur esan dugun hori, ez? Agendara berriz ere sartzen ari da, orain arte agian beste diskurso bat izan duten, ez? Alderdi politiko eta sindikatok ere guri dagokienean haien diskurso aldatu dute onera, bai? Baino preso eta islarik han jarraitzen dute. Falta dena da behingoz hori ikustea, ez? Mugitzen ari dela. Beraz, zuen sinadura bilketan eta parte hartzeko, lantegietara eta iristen zaretela badakigu eta azoka desberdinetan ere arituko zarete, ez? Hori izanen da modua. Hori da modua. Bestela, badugu web horri bat eta... Hor sinatu daiteke baita ere? Edo hor eskatu diteke, edo gurekin harremanetan jarri eta... Oso nieneko, mila esker, ongi izan eta gonbidatuta zaudete beste behin ere parte hartzera nahi duzuenean. Bikain, mila esker. Mila esker.